Bueno, egunon ba, jarraitzaile esaten guztiri. Gaurko hontan, besta mendi bira bat eiteko asmoz etorri geha, eta gaurko hontan etorri geha, sakanako herritxo bate, Irañeta edo, hor irakurtzen duzu, Irañeta. Eta igo bardun mendia gaurkoa, hoi izango da, Madalenaitz. Oso ezagune hemen herri hontan, eta bueno, ingurun hone oso ezagune. Hone etortzeko lehenengo ingo deuna izango da, Irañeta igaroko deu, herrin sartuko geha, eta herrin bukaeran, edo bestela, hemen txiaparketu dek zekezu, bai? Eta egin behar deuna da, hemengo zubi eutxio igaroko deu, erromatar garaiko aukerrezpana bat dala gaina, eta hemen dixe jungo geha, zeharrik zehar, Irañetako iturri ingurua. Eta hortik aurrea, leku batetik igoko geha, eta besta batetik bueltatuko geha. Hala zuek bi aukera geukitzeko, bakoitzak ikusi dezan nundik nahi don. Vale, hortaz, lehenengo, hemendik iturburu aldea hartuko du, vale? Venga ba. Bida, hemen igaro dugu zubia, eta hemen igaro orduko, hemen eskubita hartuko dugu, vale? Hemen markauta dare bidea iturburuaino markatuta dau, orduan bidea jarraituko dugu, bai? Venga ba. Bueno, ba, bideo ontan txegatozela, hemen ikusten duzen markauta bezala daula bidea gaina, hemen ikusten duzen, iturburu batetik pasatuko geha. Ez geha gehatuko, baina, bueno, zuek ikusteko udan etortzeko leku presko bada, urruntzure, deitzen den iturburu bada, eta, bueno, familie ginda etortzeko paseo errex bat kotxea horre errin utzita, errex-errexeiteko moduko bidea bada. Traskatu bat hartu horre errekan, eta lasai juteko mun. Vale, orduan gu, gaurko bideotan hortik pasatuko geha jutekon, baina bueltakon besta lekutxo bat erakutsiko dizu. Moztu nahi badezu aurrera goedo. Bi aukerak beti eukitzeko. Venga, aurrera jarraituko du. Bueno, hemen gatozela, horko ateo igaroko deu. Vale, pista jarraituko deu, aurrerun. Eta iturburun garenen erakutsiko dizu, nundik pasatzen gan, vale? Venga. Bueno, da honea iristen nahi genen, hortxe da iturburua, lehen hau bilatu nahi genduna, bale? Hemen, oain ez da, hainbeste ur, eta igaro dezakegu hemen harri gainetik. Ura asko daunen hau dana estalita egoten da urekin, orduan, hor gainetik bidexka badaukezu, bale? Orduan, zeharkatu dezakezu gugoain, hemen dixe igaroko dugu. Eta ikusten dezue, hortxe bertan, nola da hone iturburu hortatik, Bueno, hoi ez da zuzenen menditik atatzen baizik, eta bueno, gizakiko indio depositu bat, edo eraikuntza bat dauke egin da, eta bueno, hortik filtratzen da. Baina, berez, hemen dixe ateatzen da bueno, ezakit nola izena zeukena, bale? Hemen dixe, ikusten dezuenez, azten da, regata txikia, bale? Guk egingo deun nabantxe izango da, guk nola Madalenaitz hor gaineko idio nahi deu, hemen gainetik igaroko deu, eta horren atzetik bueltan, pasatuko geha. Baina erakutsiko izuetan bideo, bale? Bueno, esan da bezala, mentxe garen gainen gare, iturburu egiten den eraikin hau, depositu bada urena, bale? Hortix etorriko geha, hemen ume egin nahi balima ez dudan freskatu bat hartu, baina guain behintzat, gainetik igaroko deu, eta hortik buelta emanez, hortixe jarraituko du. Ega, gozen. Bueno, puntu enten letu behenen, hortxe idoie gurutzauta, hemen ikusten ez du, sendatxo bat banatu iten dela. Ezkerra eta eskubia, bale? Ezkerreko hartuko deu, eta hemendik gora jarraituko deu, hor bidetxo bat hartu arte. Hortik aurrera ingo du, bai? Venga. Bueno, hemen nahi ez da ikusten, hemen dixe atea geha. Bideo bindeu iturburu ez zuek ezagutzeko. Bestela normalen, bideo ontatik etortzea jendea, bale? Hau da okerrezkoan hau jarre hogei da, eta hemendik Aralarko bidea aprobetxatuko dugu gora jotzeko. Gero bueltan, hemendik bera ingo dugu. Baina, bueno, zuek iturburu eta ezautu zazuen, hemen dixe etorrika, bale? Oin ingo deuna da, gora jarraitu bideo hortan, bai? Venga. Bueno,
Hementxe gatoz aldapa gora, esan nahiko fuertea dala aldapa hau, hor bidexur hortatik atagea eta honeak agatoz hemen gora. No pixa lasaitu baino, lehenengo metro hauek die, pixate aldapatxuk, orduan, baina beti izaten dutena, bale? Orduan, lasai hartu, aldapea daunen, mantxotu behar bali mazate, mantxotu, hemen beti disfrutatzea etortzen ga, eta, hoxe, takeatu behar bali mazate amarraldiz, takeatu lasai, egin behar duena da, disfrutau. Hau, emate honez, oindala gutxi, haundituta dau, dana todounokin egindako bideo bat daula ematen do. Ez da inpolitxe basotik jutea bezala, baina, honek egiten duna da aldi beren, dudak entzen dizkio ze bideetan. Orduan, bidea utzi bardeunen grabatuko izuet. Bitarten, bidea jarraitu gora. Eta beti bezala, nekatzen zatenen gehatu, edo mantxotu, edo lasai hartu, bale? Egala. Hementxe etorri bideo hontan, esan lehenau, esan balimetxe eta lapa de gente daula, gorak are pixat zeikitzen du, orduan, baina, beti izaten duna, bale? Lasai hartu, geldialdi gimerroitu zein, martxa jetxi, eta lasai ibili, bale? Hemen bideen gatozela, momentu baten, hemen ikusten duzue, bide gurutze bat, bale? Hemen digartuko dugu gora. Pista hontan sartuko gea, eta pista hontan oain aurrea jarraituko du. Ega ba. Esan, hemengo bide hontan iten deula, sokatik igotzen den bidea izango litzateke. Gero bueltatuko gea bide hortatik. Pista gainez gain jun, atzeaino, eta pista hontan bueltatu ingo gea. Beti bezala eakutsiko izkizuet, bi bilbidek. Orduan, zuek aukeratzeko eta ikusteko zein daukezuen, zuen egoera fisikoa dala, edo ez dala narabera, bale? Orduan, hemendik igoko gea, eta hortik bueltatuko gea. Ega ba. Eta hemen txegatu zela, hemen hartzen dezue bide hau, jende gutxi gibiltzen do sobrare bide hau. Hemendik ez dezue jarraitu bat, ito bat markatua da, bale? Bidezi horra uxe hartuko dugu gora. Esan lehena ez dutela esan, eta hemen gu madalena itxio bar dugu, sokatako bidetik edo esaten danatik, eta gero gainez gain, pistatik jetxiko dugu, bale? Hau da sokan bidea, bale? Hemendik igoko gea, eta pistatik jetxiko gea. Gero zuek aukeratu, bata edo bestea. Zuen egoera fisiko arabera, edo eguraldi arabera, edo zuen kriterio arabera, bai? Momentuz, hemen gora ingo du. Esan nahiko maldatxu edala hau. Orduan, umetxik egin daiteko, ez dakit. Oraindik soka eta ez gira iritsi eta ikusten duzue, tramo batzuten dara soka egin laguntzeko. Eta hemen ja ez dau soka egiten nahiko malda dau, orduan ba. Baina, erakutsiko izue dana, eta gauzuek balora, bai? Bida, mentxe dau soka. Bida, sokatako bidea hau da. Maten donez, karo, bain, udan gare, eta hau lehorra dao. Eta gure oinetako gintako pixkat balima daugezue, ez dau beharrik. Baina bestela, ikusten ez soka jarrita dao, eta laguntzeko dao, bale? Orduan, zipita pasioa esoabe, nini gartu be. Hemen, sokatako tramoa bukatzen dezuenen, momentu baten eze txiki bat obeste egiten dezu eta jatzen zate olako arkaitze daun lekua. Momentu hortan ezkerrea egiten dugu, bale? Pixat urruntzen nahi geha gainetik, baina, bidezka hauze jarraitzea da, bale? Ez izuzu eta ez apura. Da bidezka hau da, ertza bilatzeko jende egin da dauken bidea. Orduan, hemen nahiko aldapa dau, baina beti esaten duna. Lasai hartu, gelditu berbalima ze amarraldiz gelditu, eta arrisku egez hartu. Eta batipat gozau, zeri hemen adibidez ikusten dezue, hemen adarra hartzen eta oso bide polite da. Hemen bestaldea bidatzen batzu hor, goien San Miguel daue dare. Oso bizta politiek. Orduan, holakotan beti, disfrutatzen saiatu, bai? Gu gaur hemen bidea ezagutzez gatoz, eta bideo etxo bat egiten da, igual ez dauko bain beste gatzi, baina bida. Zuek etortzen zatenen, bideo ikusi eta eukiko dezuenez, disfrutau bidez,
ezagutu, bai? Ega. Bueno, eta behin ja bidezka hontatik etortzen ganen, itoa daun hontan, hemen gurutzatzen gea beste bide batekin perpendikularki, bale? Tontorre jo nahi baduzu hemen eskubita hartuko duzu, bale? Gu guain eskubita ingo dugu eta goraino, txontxorreino ingureko ga. Baina gero bueltakon, hemen di jetxi partez, ingo duguna izango da, hau da gainainetik dijon bidea, orduan? Hemen dik aurra ingo dugu pistara jeisteko. Orduan, eakutsiko izu gero, hortik bera jeste, bale? Baina momentuz, hemen eskubia eta tontorrea jarraituko dugu, hortik etorreta, bale? Ega, hortik zeituko dugu. Bueno, a ver, hemen gatoz biden, tontorrea junei badau hemen itoa o markauta ikusten duzu. Hortik jungo ga. Bakarrik hor dela markatzen dit, Madalengo ermitan, lehenauko hondakinek. Ordu momentu baten baztarrat ingo da eta ekutxingo dizu, bale? Esan bidea, bueno, ikusten ez hemen, sastraka tarten, bidezka bat, igual garai baten bideo behaz egon, baino, hemen nik uste ez dala jende asko ibiliko, ganadu asko ez da ibiliko, zeri itxi dago. Orduan, pasatu beharko zate holaxe, sastraka tarten, baino bidea markauta dago, bale? Orduan, momentu baten hemen ezkerrea desbidereuko gea, galbideik ez dago, ez bazatea atatzen hemen ikusten ez, ez daukezu beste inoa juteko aukeraik, sastrakak beak ematen zaitu, eta, bueno, bide honi jarraitu, eta Madalen jartzeo. Madalen jartzen. Orduan, hauxe da gaina. Bida, hementxe da. Madalengo ermitean hondakinak. Ikusizazu, Egin inberra hemen leku hontan, ailegatzeare kosta egiten da leku hontan, ermitatxo bat, bideo hortatik etorrita kontutan hartu, hemen badare arrasto gehiago. Eta gaur tokatu zaigu pixkat egualdi tristea, dana lainotuta eta etorri gea, eta pena da, bizta handik ez dao. Zati dao dana, oixe, itxi, orientatzeko ere kosta bitxa. Bueno, hor sakana dao, tontorra hemendik da, eta anatzen San Miguelengoa. Hemen, Madalengo ermitean hondakinik. Hortik, behize bidea bueltako. Bueno, lehena hortik etorri gea, hemen desbideratu gea ermitea ikusteko. Baina hemen ikusten duzu, itoa o markauta nola da. Hemen dixe, pasatuko gea, tontorrea juteko, bale? Eta gero hemen ikusten duzu, bidea nola da, itokin, honi jarraitu, bai? Pena gaur orientatzeko zaila daukeula, ez da ikusten lainotuta dago. Ez da gehiagik ikusten, baina, bueno, tira. Xenda garbi dago, bai? Xenda garbi dago. Eta zerbait ikusiko dago. Ega, jarraitu ingo dugu aurrea. Hala. Bueno, eta hementxe Madalenaitz mendia. 850 metro. Horraiz handia da, eta ez da asko entzungo igual, baina tira, saiatuko nahi, explikatzen. Etorri honea, hementxe dau tontorra, behi da sakana. Sakana hortxe da, sakana gautobia. Hortxe dijo, hanja ebita nahi da, moingu hartzaldea jungo gabultako, ebi garrapatuko gaitu. Han gaztelu eta txurregi, ja lainopen ikusten duzu, Satruzteiko mendilerroa, berien estalita da. Hemen goien San Miguel laude gana, baina tapauta dare, bale? Beida, San Miguel igotzeko pista, mendipista. Eta hemen, egongo da, 950 metroa edola lainoa egongo da. Gu 860 metrotan gare, Zentiorreiek 1000 metro pasa dauzkie, boixe, 1000 metro ingurun egongo da lainoa. Eta zenbaten zungo dan aizpenekin, baina, bueno, etortzen bazate ikustegik ikusgarri. Garri gauzkena lainoa da. Eta ben, bueltatuko gara bide berdinetik, baina sokatik jaitsi partzez, egingo dizuegu, gainez gain, erakutsiko dizuegu, pistatik, nundi jungo dan. Zuek,
bide xamurrago bat edo seguruago bat oin nahi batzu, bale? Venga ba, besta bat arte, edo aurre arte. Bueno, hemen gomendio txiki bat ingo nizueke, Hemen bidea dago dana sasi inguru, olako sasi ez dakit nola ditu adarska tarten inda. Orduan, raka motxetan da bali mazatoztet eta igual zauri egiteko edo mini egiteko bidea eukidik ez. Bueno, ebaki hondik ez egingo, baina molesta bingo zetio. Orduan, igual gomendagarria raka luze gibiltzea. Eta besta gauza bat, leku askotan dago harri puntatan da ibili barra. Orduan, itorri nahi bali mehazu ebintzat, kontu zibili, zati horre hanka bat zulo baten sartu eta okartzeko eta mina errexen dike. Orduan, lehenengo bintzat, kontuz da minik hartu da, bale? Eta, bueno, hemen dau desbiderak eta hartu deun itoa, hortik jungealen hau ermintza ikustea, madalen ermintza, oen behitze, hemendik, atzea bueltautuko ga, bale? Ega ba! Bueno, hemendik gatoz tontarretik, bale? Hemendik etorri gea. Igo gehan leku hau da, hemendik sokatatik gora etorri gea, eta hemendik gora egin dugu, bale? Oain egingo deuna da, bidegurutze ontatik jetxi partez, hemen bidexka bada, eta egingo dugu, gainez gain jungo gea, eta eakutsiko dizu, pistaz edo, bide xamurrago bat honea etortzeko. Vale? Orduan zuek biharko unen etorri nahi balima duzue, egin daik ezue edo sokatako bidetik etorri, edo pistatik bide luzegoa inda etorri. Orduan, ba, bueno, zuek aukeratzeko, bale? Orduan, oain, hemendik aurrea jarraituko dugu. Bueno, ba, hemen txontorretik bera batzala, hemen txontxor txiki hau pasatzen dugu, eta egiten deuna da, tontorronen eskubiko partetik juten gara, orduan sakana hemen daukeu. Jadar, bengo hau, Iriberri edo Villanueva, ikusten ez ez, bista politedaren, hemen sekule bildu bena honi, eta, egizan, bistak ikusgarri di hemendik, disfrutatzeko, Pena hoize, lainoa daola eta gaineko tontorrorik ez dian zematen. Baina, bueno, pixka bat garbitu indo, zati lehena hemen erdi eurie eta hola zirigu momentu baten. Eta baina bain da, ikusgarri. Bailara guzti ikusten da, zoragarri. Han idurtzun da danak ikusten die, bista politia da horra. Así que hemen ikusten duzu, bidexka hau jarraitzen dut. Hemen aurrea jarraitu eta momentu baten bestaldea pasatuko da pistan, dago txontorronen bestaldetik, pistan behera hasierako puntua jetxiko. Venga, hemen jarraitu. Bueno, hemen sendan gatozela, bide garbi bat ez dago, baina fijatzen bazate, gaztaota eta badare bide xur txiki batzu, bale? Eta harri gainen da antzematen die. Eta bestela da, Kresterion gainez gainen gatozen bide bada, bale? Nik usten duzu, hemen adibidez antzematen da, hemen behize garbigo da, bale? Ordu nuen, gainez gain jungo geha, bide gurutze bile bat. Eta buelte hartu eta etorri hartu, bale? Ega. Beida, gainez gain, hemen txegatoz, egizan, desente inguratzen geha, zati behiz azu, hor ja idurtzun da. Bueno, hor, hondi kilometro dare, baina jabarratzen utzi dugu, Iriberria ja llegatzen, antzatruztegi dare, menegi harreta ez dugu ikusten, baina hemen gainen jarraituko dugu, eta aurre esiagoia okartuko dugu, esan dezaun, atzetik pista pasatzeko, bale? Ikusi zazu, zeleku politxen, bizigean, danok, hau ikusten duzuen danok, puntu hau daukezue, asko jota ordu betea kotxen. Así que, etorri nahi balima dezue, ibilbide desberdintxo bat itxea, zati hor dana, zuaixkat arten da bidea, eta piskat desberdinen lekue, mentxe, gaurko ibilbidea. Hemendik aurrea. Bueno, eta hementxe gatozela, hemen bidexka honek bera jarraitzen da, baina, bueno, horik pentsatzet izango diela Iriberri edo Villanueva edo gestekoa. Guk bestaldea junei badeu, hemen dixe pasatu behar du, bale? Ez da batere antzematen hemen bideen ez dago ezar,
Baina erreferentzi bezalan arkaitz handi bat ikustezue eta justu aurreko arkaitz txiki hontan pasatu behar dezue hemendik bertatik, gora, bale? Erreferentzi bezala arkaitz hotxek hartu behituzue, eta hemen inguratzen bazatek ero antzematen da pixka bat zapaldutako bidea, bai? Ikusten dezue, hemendixe pasatuko. Hortik bera gatozela, hemen Jabar eta Iriberri pare hontan, hemen xenda hartuko dugu eta bailaran bestaldeko bailara pasatuko da, bale? Ikusten dezuen ez, boixe. Ez da seinalizauta, baina hemen bai ikusten dela pixka bat, bale? Orduan guk, sakanako bailara utziko dugu eta hasieran etorrian bestaldeko honta pasatuko da, bale? Venga. Bueno, hortxe pasatu gara, bale? Txontxorra hortxe pasatu dugu, hemen dixe xendatxoa ikusten da. Egi dauzatzu ez, ebakitako arrie bezala nola da hon, Hemen, ikusiko zuez, hemen ja bukatu itea, referentzia tartzeko, hemen ja ez daukezu ez jarraitzeko bideik, orduan, horregatik hemen pasabide hau dago hemen di, bale? Eta hemen digoen, taka, bueltatuko gara hasierako pistati, bale? Ni ikusi izazue, ze politia da hau dana. Doktore, Venga, hendixe jarraituko dugu. Bueno, eta han, bailara honta pasatu gehan bidek ja ekartzen gaitu pista honta, bai? Pista hau jarraituko dugu, eta hemendik ateako gaia goizen balastro ginda ikusi duen pista hortara emango gaitu, bale? Hau ja ikusten dezue egurzalek eta indako bideoitakoa dela. Orduan hemen ja galbideik ez dago, Zuzen jarraitu eta gero ateneko desbioa erakutsiko dizuet aurrego. Zati ez dira bueltatuko iturburutik, baizik eta beste bide bat erakutsiko dizuet. Ega. Eta hemen getozek laberaga. Beira. Zer da? Hor bitxo batek. Hor bitxo bat biziko, azerizu lon bat ole izan da behi. Azeri nola izan da behi. Garbi zeok, ikustezu? Garbi. Kurioso, Naturan sartzen juten zaten einen bilatzeit juzue, goixe. 100 eurokotasunetik kanpoa gehatzen dien gauzak, Hau ez tegizango, hau ez. Baina hori, garbi bai. Bueno, tamen txasaituko da horra, hola? Beha, tamen pistan behera gatozela, topo egiten dugu, goizen gorako nahin deun hartu duen todo unozko pista hau, hemen txe, topatu da. Ikustaz hemen, zuten bat o zerbait egon da daula, edo nahi eta erre dituzte, edo zuaitz berrik sartzeko, edo eta ze aitz puzka dauna hor goran izan gaitzek. Hor aurre esago hartu diago gora, erakutsiko izuet dun desbeiratuko behan, eta hor dun laburtuz, gora iteko hortik zuzen gora egin diago, eta den bueltan behiz, hor gainetik, hemen di bueltan getozek, bai? Así que, venga, bi bide badazkizatu dira. Bueno, hortxe hartu du pista hau, ikusitazue, goizen hemendik getozela, eta sokatako bidea hemendik hartu deula gora. Hortoz, goizen igogea hemendik sokatatio, gora igogea, gainez den bueltatu gea pista honen bukaera. Eta baina hemendik gatoz, hortik hasierako bidea itxeko. Igual familiekin edo igual pixate kondizio fisiko gainonak ez dauzkenakin, igual gomendagarri da hortik egitea. Baina, bueno, hemendik lokatzik ez dagoela ikusi dezue, aldapa dago, baina, soka eutxita ondo igotzen da. Euri eta bustita egon da, igual ez da hain gomendagarria. Zite xenteko aldapa dago eta, erristaleko egon daik, Baina, bestela bintzat, hortik pista ontatik juteko modun dago zu, bale? Oain, behize, hasierako aldapak, goiti bera. Venga. Bueno, hemen dixe gatoz, goiti bera. Goizen, antzemate espadare, hemen dixe etorri gara, bale? Bideska ontatik, bidexur ontatik. Oain buelta ingo dugu, besta bide batetik. Zuek ikusi izazuen,
dezazuen beste aukera bat badaula. Zati, honea etorri ga, hemendik etorri gazuek Iturburu ikusteko. Baina, hoi pasatu nahiz badezue, erakutsiko dizueu, nundio etorri dezakezuen bide hau azten dan lekuti, bale? Zike, hortzako, bera jarretxiko dut. Bueno, hementxe pistan bera batzala, hemen pista honek bukatzen da hor, goizen oinez etorri gean Iturburu azetorren bidea, bale? Egin daikezue, hemendik bertatik atera daikezue bidea, baina hemen ez dago zubik igarotzeko erreka. Orduan, ura asko datorrenen erreka igaro beharko dezue. Egin daikezuena da, hemengo hausia hartu, eta bidexu urrontatik jarraituko dugu, eta honen bukaeran bai daula zubitxo bat hasierako bidea ateatzeko. Vale? Orduan, gu guainengo dugu, hau gurutzau eta hautza pasau. Jakinda hemendik jundik ezuela, vale? Baina guk orain hemendik ingo dugu. Bueno, eta hementxe gatozela, hango zubi uexe igarota, hemendik gatoz, eta hementxe bai daola zubitxo bat, hasierako bidea aterako gaituna. Gusten dezue? Lehenaukotako segurazki urtetxo batzuk eukiko ituzu bionek. Arrizkoa da, ez da hormigoiak inin da, hortaz. Historia pusketa bat eukiko da honek. Mateo konponketa nahi dela. Hortaz, historia pixa bat dauke. Eta nun da hon hau? Gogora goizen, hango ateue igaro indeula. Bai? Ue igaro deu eta hortik aurrea, bale? Handik etorri geha eta ateu igaro deu. Bagoain behize, kotxeta bueltatzeko eta herria bueltatzeko, hemen dixe ingo deu eta kitxa. Bueno, eta gaurkoz kitxo, bale? Hauxe izen da gure gaurko bueltea. Horre atzen ikusten dezuen aitzorin ingurun ibilia. Hoiek izango liek San Miguel aldea juteko. Eta Madalenaiz horratzen geratzen da, silo horren atzen. Espero gustako zitzazuela. Bueno, laburpen bezala sokatik guztie daun eunen, ez detasun eunetan kontu zibili. Zurristak horra da, eta gure sokai eutxita eta gehiagot. Naiz eta lehorra egon. Orduan, igual guztie daunen pistari juntaizte. Eta gero gaine edan lekue harri puntiatatik junbarrezue beti aldir. Orduan, kontu zibili, bale? Eta boixen, guztoko zitzazuelakon. Eta ez da bateaz, artidetu eta me gusta aberre mandaik ezen, jende gehiago izteko euskarazko kanala, bale? Venga, aurren guarte.